Así da partida, Hierrezuelo, Perúa eta Martínez Díaz dira epaileak. Etxeko lainaldiz markera joan dira. Saiakera berri Razdelek eta bete-betean berriz. Bi jarraian. Berotzen ari da, kontu jokalari honekin lehen ere aipatu dugu, izeko baloia. Robinson, bertatik jortitza erabaki, 26 punturekin bukatu zuen Palau Lauranan. Eta kantxan ez dago David Doblas. Winchesterrena zarura. Lau jarraian daramatza Gipuzkoa Basketek, Grimoren despistea portera. Kota berriare kantxan da, Robinson. Robinsonen Mumrurekin, jaurtitza erabaki, bigarrenean asmatu du, baina aurreko baino zaila bazen hau, Jarraipen ikusi du, baina hor agertu da, ara nundi, Willy, Hanley, Kapasia, gaur azotzen duenak, normalean, etekin alortzen du. Bizkarra rapatuz, ez oain talde harina dauka. Zituzketen eta hori zale guztede badakitela Bilbon. Korta berria, bete-betea, lehena biziko puntua ditu Euskal Herri baten. Eta bost dara. Eta disfrutatzeko moduan. Ali, hori sartzen badu ara. Doblas bada presen, baloia lagusteko, baina Will Hanliren Luis Mumbru, nik nire kezka baneukan. Baina, beste bat, zapaltzen ari zen, baina Orduan ere, alde nabarren, berroita maika, Gipuzkoa Basketentzat, hogeita behatzi. Robinson, garbi. Zurtasun ematen ari zaion, Robinsonek bertatik jaurti, irten eginda, baina Razdelek harrapatu errebote hori eta hor dauka gaitza handia Bilbao Basketek, Neto, esta dera Winchester denbora du, gatilloa pres, ara. Beste bertan zen beste bi, Netoren lau puntu, aurretik da GBC, Gipuzkoa Basket eta Neto nola sartu den bigarren zationetan. Pero du ikusi. Raúl, Neto, Winchester, Robinsonena barrura. Robinsonek partida ziren, ez du hartu du Gipuzkoa Basketek, errenta laburra hori izanik, gaur nagusiagoak, hau jokaldia zenba bide. Robinson eta Doblasen artean partidua ziren, baina zargaldu. Hor erakartzen ditu barnekaldietan laguntzak eta hor jokatu etxean. Eta esensazio fisikoa badauka, gaurko partidak ere. Robinson, barruraino. Gelditxo bat egin du. Dago, naiz eta 11 puntu baldea duen. 10 minuturen faltan etxeko taldeak. Eta tira, telebiste ere bazi duenek, azte horrek. Gatzeko, 15 bakarrik iruan laurdenean eta pixkanaka partida bueltatu egita. Bi segundu geratzen ziren. Winchesterrek entzuen bideri. Salgado, orkitu Salgadoren. Oita. Bizkar gainean, Raúl Lópezek, Robinson. Baloi eskatzen ari zaio Razzel. Bere oiko lekutik asmatu du bete-betean eta kontuze partidua, iaia hor. Partidu erdia erabakita. Azkarragoa, Raúl Label baino eta oso ondo. Pivotiak atera ditu kanpo. Oekari dira armaietatik Robinson. Bukatzeko, bere lana beste behin. Moduri bikaina da, 21. puntua. Lehenengo zatian, 50 egin dizki Bilori. Gipuzkoa Basketek. Erakutsi duelako. Eta azken baten, txakanaldia etorri zaio momentu batean, baina hori normala da, partidu aurreratuta zegoelako. Zerbait hobeto, jokatu du Gipuzkoa Basketek.